honekin, nahi duguna ere da, Gabirian filologu asko dagoenez, bueno, ekarri dekot orain hemen manual bat, ba, bizkaiera eta gipuzkoeraren arteko, ba, gaizki ulertuek saihesteko, ez? Hor daukagu klasiko bat, itxi atea zabalik, eta gipuzkoarrei gipuzkoa ematen zuen kortzuzkuitu bat. Orduan, ekarri dut, manual txiki bat. Eta, bueno, zuek esaten dospie, ulertzen dozuen edo ez, ez? Eta, bueno, horraipaz, esaldiak, eta, bueno, ez baduzu zerbait ulertzen, gero hitz egin nirekin eta aklaratu dut. Ba, eh? Enpresa bat neban, baina kendu industrie. Ez dakit zuzilia botalkoeten. Barkoen ibiltzia ez jate guztetan. Irabaziak galtzetan gorde ditut. Aklaratu zaitez, primo, lehen guzu, orain ez duzu gure. Zerrautza garbitzeko ez dakit zerrin. Anaia ikusi neban, sujetadorie konteta dauzera esan sosten. Sosten ez da sujetadoria, el pizkoa perfecto del rango del kotxet. Bizkaitar bate, juergia bota eban, daikainako geita irugabien hogera San Juan. Tieta egiteko gogoa sartu jatez, zeliakoak zirela esan zin gluten. Hori, txamara, eskarte, Eta presente, ez? Ba, adibes, badakizuek alimotxuek pepsidekola. Edo, Estocolmora joan nahi dut zuekaz. Eta, bueno, hori, Josu Ionek esplika dozpien oso ondo, baina esazpien, Perunik gabeko gasolinak asko zobeak diesela. Eta, bueno, amaitzeko, kolaka horrentzat ez dago ezin ezkuik.